Zer gaitik alarru ginen burdinolak, eta mapeko erreka inguru guzti horretan. Azken batean, pentsatu behar dugu, burdin egiteko elementu bi dauzela. Alde batetik burdin mea, bestalde batetik ikatza. Hirugarren elementu bat behar dugu, eta hori da energia idurria. Haizeolak mendian, soilue magaletan eta haizeolak esku indarrez eta pertsonen indarrez egiten ziren. Baina 16. mendean, haizeola horiek jaitsi egiten dira eta kokatzen dira nun eta erreka ondutan uraren energia erabiltzeko. Eta soilue inguru, mape inguru horretan, egurriketza egiteko hainbete arboladi dagoz, eta hor ikatza egiten da. Gero, errekak ur emari emankorra dute daukie urtean zehar, eta faltatzen zaigu hirugarren elementu eta burdin mea. Burdin mea batez be etorten zen Somorrostro, Muskiz eta Trianoko mendietatik.